Egunon deizula Jainkoak adiskide, ogia zatitzean ezagutu. Jesusen agerraldiak, Pasko 2. eta 3. igandeko evangelio zatietan, Jesus Piztuaren agerraldien kontaera entzun dezakegu. 2. igandean, San Juanen 20. kapituluan kontatzen dituen biak, Pasko igandekoa, handi 8 egunera izandakoa. 3. igande hontan, aurtean, Emausera bidean zijoazen bi ikaslei nola agertu zitzaien entzuten ari gara San Lukasen liburutik. Datorren urtean, urtean, Emauskoaren jarraian, Jerusalengo etxean ere izan zutena. Eta urrengo urtean, urtean, San Joanen liburuko 21. kapituluan datorrena, Galileako itsasertzean izana. San Mateok ere aipatzen ditu Jesus Piztuaren agerraldiak. Hilobi hutsa ikusi eta berri ona, Jesus ez dago hemen, piztu da entzun ondoren, ikasleengana, emakumei nola agertu zitzaien bidean, eta esan zoazte eta esan ere senidei, Galileara joateko. Han ikusiko naute. Eta hala, Galileako mendi batean agertu zitzaien, eta agindu hau eman, zoazte, eta egin nire ikasle herri guztiak, aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean bataiatuz. Ni zuekin izango nauzue, munduaren azkena arte. San Markoren liburu bukaerako eranskinean aipatua datoz agerraldi hauek. Berari Kristo Piztua nola agertu zitzaion aipatzen du San Paulok ere. Kristau elkartearen erasotzaile zelarik, Kristo Piztuak inguratu, hartu eta bere testigu bihurtu zuen, berri ona zabaltzezan. 500 baino senide gehiagori ere agertu zitzaiela dio. Zer adierazten digute? Jesus Piztua agertu zitzaiela eta ikusi zutela esatean. Irudipena, ametsa, mamua ikusi ote zuten? Ez, egiazko gertaera izan zen. Ikusi zutela esatea baino egokiago da, Jesuse bere burua ikustera eman ziela, esatea. Jesuse nolabait ikusarazi zien bizi zela, ez lehen bezala. Haren haragia ukitzeko eran, bete-betean baizik, Jainkoagan alegia. Eta Jainkoagan bizi zelako aintzatsu zen Jesusen izatea, eta ikustera eman zezakeen bere burua. Jesus Piztuak bere ikasleekin izandako elkarketak izan ziren agerraldieiek. Sinetsi ezin bazeuden ere, maite zutenei agertu zitzaien Jesus. Bizipen esperientzia lilugarri hori izatean fede aitorpena egin zuten. Jesus Piztua ikustea ez da gizabegiek lor dezaketen zerbait. Fede begiak behar dira, doain hori gozatzeko. Konfiantza Jainkoarengan jarriz, fede jarrera izanez, eta Jesus maitatuz izan daitekeen bizipen sakon, sarkor eta eraldatzailea da. Halako bizipen zoragarria, guk ukaiteko fede jarrera behar dugun bezala, lehenengo ikaslek ere jarrera bera behar izan zuten. Egia esan, Jesuse berak irekizizien fede begiak, eta orduan sinetxial izan zuten, orduan ikusi zuten Simon Pedrok eta gainerako apostoluek, Maria Magdalenak eta gainerako emakumeek, Paulok, Kristau elkartearen pertsegitzaile zenean, Tomasek, Emausera zijoazen ikasleek, orduan ikusi zuten Jesus Piztua. Jesus ez zitzaien agertu Kaifasi, Herodesi, Pilaturi, suntsitu nahi izan zutena garaile zela erakusteko, alferrik izango zatekeen. 3. Pasko igandean kontaera zoragarriak entzun ditzakegu evangelioan. Bata, Pasko igande goizean, talde utzita beren herrira Emausera abiatu ziren bi ikasleena. 3 egun lehenago Jesusi egin ziotena zuten, bidean hizketagai. Hortan, bidari bat gerturatu zitzaien. Jesus bera zen, baina ez zuten ezagutu. Zertaz ari zerate, galdetu zien. Zu izango zera, Jerusalemen gertatu dena ez dakien kanpotar bakarra? Erantzun zion batek. Zer? Jesusena, profeta ahaltsua zen
hitzez eta egitez, baina agintariek hiltzera kondenatu zuten, eta gurutzean hil. Halere, gaur goizean, gure taldeko emakume batzuek hilobira joan da, utxik aurkitu dute, baina bera ez dute ikusi. Gizon hark esan zien, bai motelak zaretela, profetek esanak ulertzeko. Ez altzuen hori guztia sufritu behar Mesiak bere aintzan sartzeko. Eta, liburu santuek Mesiari buruz ziotena azaldu zien. Emausera iristean afaltzera gomidatu zuten gizona. Mailan esertzean, gizonak eskerrotoitz egin, ogia zatitu eta eman zien. Orduan ireki zitzaizkien begiak eta ezagutu zuten Jesus. Horren antzekoa da Galileako itsasertzean gertatua. Arrantzuan ari ziren ikasleak lehorreratu zirenerako Jesus piztuak sutxingar gainean arrain errea zuen prestatua eta ogia. Eta esan zien, zatozego saltzera. Adiskide, kontaera zoragarri hauek entzunik, ohartzen altzara Eukaristia ospatzean horixe bera gertatzen zaigula. Jesus bide lagun dator gurekin. Jesusek argitzen dizkigu liburu santuak. Jesusek zatitzen digu eta ematen ogia. Jesusek gonbidatzen gaitu, zatozte jatera. Baina ezagutzen ote dugu Jesus eta ikusten gure erdian bereziki Eukaristia ospatzean. Izan Pasko igande santu eta alaia. Hurren arte.